Lore, dai tu curriculum a vedere tutto in comiche ghigliei. Bi esku ditut gero. Baina zu zer, bi esku eta buru bat, guztiok bezala. Deituta hitz egin, bi lan dira horiek. Hasi, telefonoz deitzen. Bi egun beharko ditut denei deitzeko. Bi ordu dituzu. Lore, lasai maitia, ez diozu inongo marrazkilari deitu behar. Hoxe, orain txestakigun orden zuzendaria eta nor erredakzio burua. Miren, noiz arte geldituko da Tomas zure etxean. Baina zuek zer kamarak jarri dituzu gurean ala? Miren, egunkari bat egiten dugu. Leku guztietan ditugu berrien maileak. Bueno, mesedez, ez esan ezer, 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 Antoni, bai? Nik ez. Ara, Robertok ez du jakin behar bananduta nagoenik. Ai, Roberto bai, familiaren defendatzaile sutsua. Haren emazteak bai meritua. Miren, isiltasuna garesti dago. Ez duzu seko lentzun? Itza merke dagoelako izango da. Ea, zer nahi duzu? Suedian egiten ari diren bake elkarrizketak niretzat bakarrik. Hora, Roberto! Mil esker! Hemen gara! Berandu, baina hemen gara azkenik, eh? Miren, ze moduz! Eta familia? Oi... Ura ere ondo, espero du. Primera, no son ni. Ongi. Lore, Tomas etortzen denean ez aiozu sartzeko, eh? Bakea zuretzat. Baina salatzen baina duzu gerra izango duzu Txetxenian! Txetxenian! Enmigrazioari buruzko argazkiak? Ez, Daniel eta Abiok egindako erreportaje batenak. Mediku baten asuntoa. Abai? Zein mediku? Ba, hirugarren munduko umeak ekartzen ditu hemengo ospitaletan ebakuntzak egiteko. Ja, eta ez da benetako mediku gazta. Biharko edizioan argitaratuko duzu, ez da? Ba ez dakit, ze argitaratzen badut, ba akabo ebakuntzak eta etzait etikoa iruditzen. Beno, etika eta aktualitatea elkarren etzai dira, askotan. Abai? Nor da etika eta nor aktualitatea bion artean? Miren, zatoz hona, mesedez. Tori. Biharko futbol partido dela eta trafiko neurri berezia jarriko dituzte. Ah, ba, berandu xeago etorriko naiz gaur, 5 minutu gehiago pasa ditut eta. Anton. Albiste hau etorri da. Eta Miren non dago? Joan da, baina lasai, neok egingo dut. Beharrezkoa da albiste honen datu zehatz guztiak ematea. Eta niri ezait bateri inporta hemen geratzea. Oso. Zer badaukat zerbait? Miren, baina niren argazkia. Eskerrik asko.
afariarekin lagundu beharko didazu. Bai, zeiru etzen zaizu, kolagenoen salada lehenengorako, eta liposoma sorbetea postrerako. Bai, eta bigarren platerako? Nahi duzu trafiko neurri berezien txostena, pasatzea. Sukalaritzari buruzko gai interesgarri hori eteten ez badu noski. Agur, Angela, agur. Egunon. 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 Mantentzen dudala ziurtatzen duen agiria, besterik ez da. Orduan ezin dut sinatu, ama. Errespeto pixka bat, eh? Orain di, zure ama naiz gero. Ai, ama. Izugarria zarak, iztilu guzti hau lau xosen gatik. Eta abokatuak, zer dio? Beno, diru pixka bat kostatuko zaigula, baina... Jakina, abokatuek beti diru aburuan. Ez abokatuek bakarrik. Zer demontre egiten duzu nire etxean! Zure etxea bai, baina nire berrian. Ha, berria! Ia egun urte dituta! Aizu, 65 inportaz bat zaizu. Alde, orain txe bertan nire begibistatik. Bueno, ezkerrik asko eta aurrengo arte. Bai, agur, agur. Ez didazu ateraino lagundu behar? Elkarrizketa hau ez argitaratzea eskertuko nizuke. Miren, historio hau albistea da, zuri gustatu ala ez. Ana, favorez. Abai, orduan dana pikutara. Ondo da? Ez dago eskubiderik. Kaixo. Igandeko erreportajea. Titularra oso ona da. Zen, esan nahi dut. Zuk aldatu aurretik. Ondo da? Gehigarria atera behar dugu meteoritoaren informazio guztia bilduz. Behar bada ez da inor geldituko ura irakurtzeko? Berdin da. Irakurlerik izan, ala ez izan, gu informazio emateko gaude. Anton, orain arte naiz ausartu, baina zerbait esan behar dizut. Bihar, Ana. Baina bihar berandu izan daiteke. Urrengo bizialdia, Ana. Eta urrengo bizialdirik ez badago? Zeure arazoa izango da, Ana. Eta ez etorri una meteoritorik gabe. Eta nola ekarriko dugu, poltsikoan sartuta? Laguntza behar izan ezkero, deitu perurenari. Eta ez duz uste mesede handiagoa egingo nukeela hemen? Matxinatu nahian, ala. Ez dakizue egoera larrietan egunkari bateko zuzendariak generalen maila hartezakeela, eh? Zoazte Iruñako planetariora. Batzuetan urruti geratzen data. Nik ebakia. Iragarki bat jarri behar baduzu zaude pixka batean, ze orain ez dago inor. Ama! Leire! Baina ez paiz pijoa ematen duzuta? Baina miren, ze gertatu da gaur gauean zure etxean. Iso! Egun bakarra dut lehiaketa prestatzeko. Gero, 25 milioi poltsikora eta bizi! Hoixe, besterik ez genuen behar. Miri emango diazu esklusiba, ez da? Bai! Nire aurkeztu nintzen behin telebistako lehiaketa batera, bai. Xo! Beno, eta horrela irabazten baduzu elkarrizketa egina, bai? Eta... ze esan nahi du zure txasari honek? Ai,
amets batean nagoela dirudi. Zer esango zenieke misak emakume objektua zaretela diotenei? Inbidia ez dala bat ere osasungarria. Ze behar da mis izatera iristeko? Eh? Ah, ba... barru-barruan sentitzea. Zenbat txori sartu behar dizkiotzu alabari buruan? Bai? Ama! Zeskatu behar didazu. Ez moitu hortik. Aita baitu dute. Honez. Bai, bai. Hori zuentzat horrela dela biztan da. Dani, zure beharra daukat. Eta zu, bidali ezazu fax hau. Utzi hor, lan ez lepo nago. Lore, Lore, eta Miren, oraindik ez da iritsi? Ez, ez da oraindik iritsi. Zenbat aldiz esan behar dizut. Ah. Oh. Ara, Anton, ai. Miren iritsi da. Oh. Ai, ai, ai. Dena ongi? Ai, ai, ai. Bai, ara, aurdu nago, ez elbarri. Baina igo gaiua ondatuta dago eta 267 izkinera oinez igo behar izan ditut. Ez da egun honere. Umea zu baino atxeginagoa izango alda. Eta espero dezagun Pokemon jantzian banketxeak ez lapurtzea. Superman jaztzia jazteko esango diot zuen gandi babesteko. Da iepa. Aizu, mesedez, berri bat. Urteko langilea aukeratzen hasi behar dugu. Hau da, langilerik langileenak sari bat irabaziko du. Bazen garaia. Eta noiz erabakiko duzu, jakin badaiteke? Ah, zentraletik berehala erabakitzeko eskatu didate. Falta zitzaiguna. Amerikar espiritu lehiakorra. Ba, sari bat tartean badago, nik ez dut ezetz esango. Ta, zein da saria? Ah, irabazlea nor den erabaki arte, ezin dizuet esan saria zein den. Jubio, badakigu nori izango den irabazlea ez da! Juhu! Batzuek paretarekin hitz egiten dute ordun aldian. Dani! Ikusten? Oso erraza da, Ana. Kaixo. Aurkitu alduzu Pokemon? Bo, ez dutaren beharrik. Kamerak eta biok bikote bikaina osatzen dugu. Saria irabaziko dugu. Saria? Txorakeria galanta. Alfer, alferrik zabiltza. Antonek oso ondo daki sarian hori eman. Anton, nire bizitzako argazkirik onenak egin ditut. Fotopresaria irabazteko modukoak. Joakina, hainbeste sari irabazi duzunez, ziur hori ere irabaziko duzula. Kaferik bai? Bai. Nik ere bai, Ana, eskerrik asko. Deitu bihar? Bihar esan dut. Agur. Lore ederrenarentzat txiki handiena. Zeu ere lehiaketa irabazi nahian, eh? Zer dira zirriborro hauek? Batek ezin du, beti inspiratuta egon. Faktore asko daude tartean. Basaria irabazi nahi baduzu, dena eman beharko duzu. Dena esaten duzunean, dena esan nahi duzu. Lore, hil zaitez. Tomas, oraindik ez duzu joan den hilabeteko faktura sinatu. Tori. Noiztik dituzu beta aurrekoak. Aktore ospetsu horren antza duzu. Nola du izena? Poneman. Robert Redford. Ez? Alien. Hori da. Alien. Woody Alien. Txatxatxatxatxan... Presaudete, aurtengo langilea norri izango den jakiteko? Alferrik ari zara, eh? Irabazlea norri izango den aspalditakigu. Jakina badakigula ez da? Badakit denek merezi duzuela saria. Baina, aukeratu dudana, egun sentian goizero kaleratu ahal izateko beharrezkoa da. Eta irabazlea da...
Lore. Ni? Lore? Lore. Lore. Eta zertarako behar du nik sari hori? Oh, orduan neuk bakarrik joan beharko dut Cancunera. Cancunera? Egon! Saria onartuko dut, baina baldintza batekin. Logela berean egingo dugulo. Miren, ¿eh? ¿Etxera eramatea nahi? Lasai, autobus hartuko dut, eskerrik asko. Anton, niri etzait inporta zure autoa joatea. Ah, badaki bidea. Gurasoen eranoa ordea. Eta non bizi dire? Hementxe bertan, autobidea hartuta ordu betera. Ana, presiak azabiltza. Ba bai, kultura ekitaldi batera noa, mutil batekin. Kultura ekitaldia mutil batekin? No. Eta zer da, baleta, kontzertua, erakusketa? Erakusketa bat, bai. Erakusketa? Bai. Zu, bai. Eta zer da, txillida, Oteiza, Zumeta... Agroman. Agroman. Ez dute zautzen. Zer egiten du arte abstraktua? Ez. Kargak mugitzen ditu. Nire lagunak portuan egiten du lan. Ah, kulturismoa, eh? Dena dela, ez aztu bihar prentxaurreko emango dutela, gaurko garraio publikoa... Lasai, deskuidu. Grebari buruz, gogoratzen, eh? Bai, deskuiduan ere zaitaztu. Bale, agur! Tomas, gauza garrantzitsu bat zen eta bukatu. Ez itxoin, beste gauza bat, astu egin zaitela ez! Miren, bihar gai berri bat sartuko dut. Nahizuna. Milioidun morosoak. Milioidun morosoak. Ez! Ez oso sensazionalista da eta arriskutsua, zetaturik ez badukazu, ezin du hori sartu. Ja. Baina, oporretan zauden bitartean, redaktore burua neu nahi zen ez. Ez. Aitu? Bale, mila esker. Ya. Vale. Anton. Mirenek, istripua izan du. Ah, ya. Eta... Esan dizu, erreportajea zertaz egin nahi dudan? Milioidun morosoen zerrenda argitaratu nahi dut. Berehala izango duzu mahai gainean, eh? Anton, ona hemen agindutako erreportajearen kopia. Milioidun morosoak. Inpretara bidaliko dut oraintxe bertan. Zer ez. Zure milioidu nola da hori? Milioidu... Moroso. Hori! Morosoen artikulua, bueno, zora, mundiala izan zen. Ai, lastima! Ezin argitaratu izana, eh? Ezkerrik asko. Segi horrela! Segi! Eskerrik asko, Kepa. Honekin nahikoa da. Noiz aseko zara. Sekula ez, krokodiloa naiz. Eta luxuzko boltsa dotorea bihurtuko zara. Diruarekin edozein gauza eros daiteke. Baita galtzorian dauden animaliak ere. Galtzorian dauen animali bakarra gizonezkoa da. Zu bezalako gizonezkoak galduta ere. Ez genuke asko galduko emakumeok.
Galdua naiz udaletxe jakiten badute informazio ematen dio dala kazetari bati. Ieta gutxiago, Kepa. Galdutakoan ere, zu irabazle. Aspaldi galdua dut ordea, zu irabazteko esperantza. Anak ez taki galtzea zer den. Eta? Kepa, galdu zaitez. Hiri azpien aurkitutako ondakinetako bat bandiz bezala hartzen oso beti. Ondakinak? Kepa. Ze ondakin? Zer emango zenidake esango banizu, etxe baten azpian erdiaroko ondakinak aurkitu eta etxea botatzeko asmoa dutela. Abai? Eta non izan da balizko aurkikuntza hori? Goiko kaleko laugarrenean behar bada. Ezagutzen duzu etxea? Behar bada. Eta, segiago. Ba, goiko kaleko laugarrena. Mirenen etxea? Bai, ale ematen du, bai. Lore, utzi eskazalak pintatzeari eta esaiozu Mireni ona etortzeko. Horretarako ere amatxo behar alduzu. Utzi pakean nire ama, eh? Ark ez ditu inoiz azkazala pintatu. Horregatik atera zara zu horren grisa. Antxon, berri hau nirea da. Ez dakizun oraino iritzen naizen lortzeko. Niretzat nahi dut. Dena zuretzat. Miren! Hiriko aterpetxeen zerrenda ekarriko dizut. Bai. Gaurkotua. Zu, zu, maltzurra. Ni? Behin, izango nik berri politaskoa talde egiten utzi. Nola esan, berria, berria da, eta zuen etxea zaharra. Bai, eta zaharra kale gorrira, ez da? Ez duzu arrazoirik, Tomas. Errua norbaitena izatekotan, udalarena da. Edo zuek ara bizitzera joango zinetela jakingabe hilobia eraiki zuenarena. Miren, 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 itxoin udaletxean orain txenoa. Balduzu tankerik. Granadarik. Dio. Kaixo, ana leitza naiz, egun sentikoa. Zuek, ondakin historikoen aurka zaudete? Zuek ez duzue hiri hau turismoarekin aberasterik nahi? Gu ez gaude ondakinen aurka, baino, nahiago eonuke gure etxe azpian espaleude. Egia da, udalak, etxe bizitza bat eskaini dizuela erdi-erdian, itsasoari begira eta garestienetakoa? Bai, ba nola ordaindu daiteke bizitza. Esan, dola ordaindu daiteke etxeotan bizizatugun zoriona. Tapoza. Zoriona. Ona hemen, gure patxi zenat, iriprobetan irabazitakoak iria. Portadaren argazkian, hilobiak, Mirenen etxea, eta Tomasek teilatuan duen zikoinabia. Ez dago gaizki. Ez dagoela gaizki, Opuseko fakultatean onena izan nintzen. Neu ere izango nintzen onena zure abilezia banu. Zer du testuak txarra? Jendea oso sentimentala da eta egunkari guztiak irigoiendarren alde jarriko dira. Geuk ere haien alde jarri beharko dugu bada espada. Zergati baina? Eman dezagun ez dagoela hilobi gehiago. Familia bat kale gorrien zoritxarrez. Eman dezagun badagoela hilobi gehiago. Familia bat kale gorrian, zorionez? Bai. Bai. Bai, jauna. Irigoiendarren alde jokatuko dugu. Egia haiekin dago. Idatze zazu albistea berriro.
Bilera goizeko 10etan. Benetako egunkaria dirudi honek. Bai, eta lanean jarriko gaituzte oraindik. Kaixo. Kaixo. Da, zer dela eta bilera? Txiripa utxa, Antonen burutazioak. Barkatu. Da, zertarako bildu gaituzu? Talde terapia egiteko. Azken bilera duela urtebete izan zen. Entzun ba! Multinazionala handi batek gure egun... Multinazional txikirik ba alda? Lore, xo, mesedez. Multinazionala handi batek gure egunkaria erosi nahi du. Merke ala garesti? Garesti, oso garesti. Zeiru ditzen? Oso ondo? Gaizki! Ondo ez da? Ez? Tomas, kontu honekin nahastuta nago, ez dakize pentsatu. Egunkaria multinazionalak erosten badu gureak egindu. Gauden bezala jarraitzen badugu ere egingo du gureak. Ez genekien salga izan detenik? Enekien horren zabarrak zinetenik? Multinazionaletan gogotik egin behar da lan, dani baldakizu hori? Zulanean jartzea lortzen badute datozela multinazionalak. Bi eta bi gara, da Mirenen iritzia falta da. Baino etxera deituko dio dorentxe bertan. Jakusiren batean izango da. Alferrek zabiltza. Mirenek eman dit bere iritzia eta alde dago. Ba, oporretan dagoenak ez du botoa emateko eskubiderik. Ta? Zer erabakiko duzu? Honezkero erabaki hartuta egongo da. Ze uste duzu multinazionala handiak zuri begira egongo direla? Iritsi da orduan, alde egiteko garaia. Multinazionala handiek ez duten marrazkilari txikien beharrik. Sentitzen dut zuri kontra egin beharra, Tomas, baina oraindik ez dago erabakia hartuta. Ez duzuek gure etorkizuna zalantzan jartzeko eskubiderik. Ez duzuek gure etxea saltzeko baimenik. Imperialistak, alproja, traidorea, konformistak. Nikolas, Tomas naiz, gogoratzen, hiri goien bai. Ara, borroka bero baten erdian agota zurekin hitz egin nahi dut. Gaur gauean orduan, konforme, gerarte, Nikolas. Eskerrak eman behar genizkioke multinazionalari begiak gure egunkarian jarri dituelako. Aukera hobeagoak izango ditugu denok. Aparra moduan igoko gara. Eta auskalo noraino iritziko naizen. Garen. Zer? Ez niri horrela begiratu, zuekin agota. Nahiago, lehoi buztan izan, xau buru baino. Alderantziz ere esaten da. Aldatzeko beldurra dutenez, hain zuzen. Eta badakizu ez gertatzen zaien aldatzeko beldurra dutenei, ez da? Gizon hori alda imperialismoaren morroi? Barkatu, nor zarazu niri horrela hitz egiteko? Hori, nor zarazu berari horrela hitz egiteko? Nikolas Gordobil, langileen eta zapalduen kontzientzia. Eta ez diogu, txiko, multinazional erasotzaile bati egunkari honetako langileak zapaltzen. Abai? Bai. Eta zer egingo duzu? Langileak kotoitan bildu? Et. Lasai denok. Ea hau helduen moduan erabakitzen dugun. Erabaki zer? Lepo hueltan nolako katea jarriko diguten? Gordobil jauna, zatoz nirekin, hitz egin beharra dugu. Zer, Tomas? Ordu erdi baino gehiago dara matero barruan. Honezkero konbentzituta behar zuen. Nork. Antione txure laguna ez da? Antione jaidu Nikolasekin. Profesionala da jendea konbentzitzen. Ja. Zer,
Ze gertatu da? Ez dago zereginik. Ez da Fidel Castroren numerik jaio, niri zer egin behar dudan esateko. Nik ere ezagutu nuen 68ko maiatza. Antxon? Genekien? Kasetari moduan, eh? Gara jartan hortzik eretzen nuen. Bai, oso azkarra izan naiz ni beti. Profesional azkarra. Bai, eta azkar ikasi nuen zu bezalako jendea zuria dela beti. Osoak elurrari ipurtzuri. Oraindik ez dakit zeren alde eman botoa. Nikolas, nahi baduzu, bozketa egingo dugu. Ia ba. Zein dago multinazionalaren aurka? Eta zein dago alde? Parra! Parra? Nik kenduko dizu parre egiteko gogoa. Langileok, irten bide bakarra geratzen zaigu. Ez gaituzte erosiko! Ez, ez, inoiz ez! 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 Ez gaituzte erosiko! Zuek ez duzue jolaserako adinik, eh? Ez gaituzte erosiko! Nikolas, Nikolas, zuetzara egunkariko langilea. Beraz, ez duzu protesta egiteko eskubiderik, eh? Konforme, ekarri. Eta zu, segi. Hau ez da horrela geratuko. Ez gaituzte erosiko! Ez, ez, inoiz ez! Nikolas, lagunduko dizut ateraino. Baina zer egiten duzu bezalako emakume batek jauntxorren alde? Ba, ez da ematen duen bezain gaiztoa. Lan kontuetan ez daki askotxo. Txupai? Neko txo? Eta erakutsiko didazu dakizun guztia? Dendena. Baina, Tomas, Tomas, Tomas. Enpresa bat atzaparretan hartu, suku atera, eta bota. Ja, eta nola dakizu hori? Ordu asko eman ditu txostenak eta dokumentuak irakurtzen, eh? Kaferik bai? Amorratzen hau. Betu atzo, gau... Sartu, sartu. Ez dago inor. Lasai. Gero ere nire Espainia beretokian egongo dira. Guazen Antonen bulegora, maia derra du. Eta zabala. Oso zabala. Ai! Miren ekin dago. Bainuetxean zegoela uste nuen? Mirenekin dago, baina telefonoz. Primeran geratu da, ironikoa, kritikoa, subversiboa. Aspaldian egin dudan honena da. Ez dut uste Antone gauza bera esango duenik. Oso gustu txarrekoa iruditu zait. Egunon, Tomas. Egon, egon. Zerbait gertatu da. Goizeko 8ak eta Tomas bulegoan, seinale txarra. Ta? Zer esan du gure piztiak? Tomas! Bi azalpen nahi ditut oraintxe bertan. Tomasena lehenengo. Eta Lore, zurea, atzo bineta erakutsietzen nidalako! Argi dago, ez da? Txiki, casting batera orkestu da. Casting porno batera, hau ez da serioa, Tomas, eh? Aizu, Anton, aktore porno izatea, kazetari izatea bezain duina da. Aizu, errespetu pixka bat, mesedez. Arrazoi osoa duzu, Lebinskian derenoa. Ta zer duzuzuk esateko suge gorri horrek. Biboteak endu ez bazenu, Hilder bera. Mari muki. Mari bixer. Xilik biok. Parkatu. Ara, zeintzuk dira zure programako puntu nagusiak? Oba, nire programa bitu. Ui, eta zergati Matilde lehenbizi. Bere alde altzaude. Ara, gauza bat egingo dugu, eh? Matilde, Leon ala Castillo? Ni Leon.
Castillo. Asi, Josepa. Ba, nire programako puntu nagusiak dira, zera, txantxa eta festa denontzat. Itza besterik ez! Itzak izango dira, baina nireak dira behintzat. Nien aiz ibiltzen beste hautagaien atzetik haien itzak lapurtzeko. Mari gezur. Mari gezur. Nahikoa dugun. Hm? Horrela jarraitzen baduzue, ez dute reportajea egingo. Vale. Ba, nire programa bi hitzetan labur biltzen da. Ara, kultura eta laborantza. Ui, parkatu, kultura eta diru kontrola. Orain zar guztiak patata ereiten jarri nahi ditu. Mari Tipulin. Mari Txistu. Mari Matraka. Mari Txaplata. Mari Sorgin. Mari Pisti. Mari Simple. Mari Kompleta. Kompleta. Ze, Tomas, kobratu duzu kiniela hori? Pagotxa zuretzat, konbidatuko nauzu, ez da, eh? Lore, hilabete honetan bidaltzerik bai? Merkealdietako gehiegikeriak kontsumitzaileen elkartean 12etan. Mirenek egingo dio elkarrizketa telebistako zuzendariari. Iritsi zenetik ura harrapatu nahian dabil. Eta lortzen ez badu? Lortuko du. Ah, Lore, dei asko izango dira. Erantzun alduzun atseginen mesedez, eh? Saiatuko naiz. Esan dizut bere ala bidaliko nizula. Eta ez da ordu bete pasa! Eta bekadun berri hori noiz hasiko da? Ah, hemen behar zuen dagoeneko? Prez nago, Mick Jagger Bartzelonako saioan elkarrezketatzeko. Egun sentian egunkariak ez dio bokseoari lekurik egiten. Anton, Mick Jagger, dinosauro bat da. Ah, utzi orduan zientzia gehigarrirako. Berdin dio, mandatari enpresei edo pizzeri buruzkoare egin dezaket? Eta janari zaborari buruzkoa? Lehenengo lezioa. Erredakzioa ez da taberna. Txu, zer moduz laguntzari behar duzu? Komuneko papera, fotokopiatzea besterik ez zait, falta. Oh, ama, noiz egingo du nire lehen erreportaia? Itxet, Ana, pentsatuko dugu laberaren zartez erreportai errezen bat, ez? Eta Dani, Ana, Imanol, eta Miren, redaktore burua. Kaixo. Marisa, nire ama. Kaixo, Marisa, urte askotarako. Eskerrik asko. Ana, Ana. Bai. Pantaila beltz geratu da. Utzi asun niri. Gusten? Oso. Zuk ez duzu hemen lan egiten, ez da? Ez. Bihar orduan, primeran, lortu dut elkarrizketa! Ze, euliei buruzko erreportajerako? Ez, telebistako zuzendari elkarrizketatu dut. Bai, zera. Tanik Bida. Marcos komandante ordea. Bihar goizeko bederatzietan bere bulegora joateko esan dit. Ikusiko duzu amak jakiten duenean. Ta nola lortu duzun, jakin badaiteke? Zuk, esklusibak lortzen dituzun bide beretik, ara bestea. Eta zer egingo dut ekologisten protestarekin? Udaletzera joango naiz. Bai, Juan, itxaron. Ja. Orduan joan gabe joango gara. Un beso para Planeta Ituño.